Egunon txorienetarrak, egunon biteli, egunon zigor, eta egunon lantalde, txoriene astera doa, bi errezeta, itxasoa eta mendia, bia batu zen baitugu. Nik txipiroi batzuk ingo ditut, eta Patriziak oiaskoa ekarriko digu, baina biak eraz berdin, ze txipiroiak orokorra ero normalena izango zen, tintan ero plantxan eitea, nik itxaski saltza batekin ingo ditut, eta lagungo garri moduan arroza, eta Patrien oiaskoa ezautu nahi baduzuek eratu gurekin, baina benetan era berezian ingo duela, eta itxura ona doka bintzatolan, gainetik irakurritatek usita. Eta gero arrozakin egin biozu, ez? Izan dut, arroza noski. Arrozarekin zelan? Ez, baina gutxi ekarri dozu. Gutxi? 200 gramo die 6 pertsonan dako. Guarnizio modun. Pentsatzen hauen, egin bizeinula arroz pilaf bat. A ver, bai, moztu, berriro azten gara, hau ezin da. Errezeta? Ez, arroz pilaf erara. Pilau. Eta gu pilaf F bajarriko gani modun. Baina, kontatuko izuen nola ingo duen errezeta. Eta, mesedez, juleneri moztu atzamarrak ez idazteko gehiago olako txisteak. Baratxuria erregosten jarri olio pixatekin, arroza gainera bota, perresila zeatuta baita, saldarekin busti, eta labean 15 minutu 180 gradutara izan ondoren, atara eta pausatzen utziko du. Tipula eta piper berdea txiki moztu, eta ondo erregozita denean, txipiroien hankak eta egatzak bertan nasi txikituta, eta horrekin bete ingo ditu txipiroiak. Tipula, senarioa, porrua, baratxuriak eta tomatean laukitxo eta moztu, ogi bat frigitu oliotan, gero barazkiak gainean bota, txipiroiak beteta gainean jarri, eta taparekin 15 minutu egosten izan ondoren, txipiroiak atara, horri gambak salteatuta botako izkiogu, eta holako saltza, itxaski saltza bat egingo du. Birrindu, eta ero txipiroiak zerbitzatuko ditu saltza honen barruan, arrozarekin lagunduta. Orduan, ohikoa da txipiroia esan dakoa, ingo du olako saltza amerikarra o itxaski saltza bat, horretarako gambak erabiliko dituela, otarrainskak, ero nahi duzuen olako edozein itxaski erabili alduzue, eta berezitasuna hori, bai ingo duela, inoiz aipatu izan dut hemen, txipiroia 2.0 izateko oinin behar dudana egin behar da. Hau da, kipula txiki moztu eta piper berdea eta ero horrekin bete, hemen dauzkat hankak eta gorputzak eta egatzak, horrekin salteatu eta horrekin betegarri moduan da. Hori da, lan pixkat hartu nahi baduze, bestela, hanka hauek barruan sartuta ere normalean egiten dana. Errexaua da, baina hau izango zen 2.0 esaten dana. Baitu bat, truko hau... Estos ni inoiz holan txik... Betiek ez ditxetin sekula. Hau guk jatetxetan iten genuen, da egia da, puntua, xamurtu iten du barruko betegarria, eta beste puntua da, baina, hauxe hartu behar duzu, lana, hemen poliki ordutxo bat egukin behar da, gutxienez, ondo karamelizatzen, eta horrek ematen dion gozo puntua, hor betegarriari ikusgarria da. Oso ondo. Apuntaukot eta kontakotzu. Hori da, gero ikusi, gaur probatu ingozu. Hori da, gaur probatu, eta gustatzen bajat, ziur nahuela baietz. Probaukot. Eta gero ingo arroz pilau bat, ez? Pilaf, azkenean, mota desberdinetan idazten da, baina errezta berdina da. Igual, zuendako norbaitek egin jau, norbait etxien, baina ez daki izen hau daramala. Gehienek. Gehienek, hau da, arroza azkenean kozinatuta berakatzakin eta salda batekin. Hori da. Eta ez dauka inongo misterio lan haundirik be. Esaten da, lelenak asmatu zabienak arroz pilafaz zien Turkian, eta gero edatu zala beste herrialde batzutara, eta, Espainiara sartu zala herrialde arabiarretatik, bai, hori da, 8. mendian, beraz, pentsau, eta hortik datorrela Valentziako paella. Bai, oinarrixa, hori da. Izan alda arroz, pilafa arroz bat? Bai, hortik eratorrixa, edo hori izan zala bertan aitzindaria. Hori neuken entzun da nik. Pilaf Ostelaritza eskolan, da, lehengo arrozak guk, beti normalean, arroza kubatarrera egiteko pilafera da. Gaina izaten da nik ingo moduan. Baratxuria, perresila eta arroza. Guarnizio moduan txipiro egin, pilaf arroz bat. Hau, astero, nik uste dut, ostelaritza eskolan egon ginenean, astero egiten genuen arroz bat da, eta hori, baratxuri desente, nik gustatzea 3-4 atal botatzea, eta zaporia gehien bat da... Saldak emoten dutzena, ez? Saldak eta berakatzak emototzea, zaporia, berakatzena eukiten da. Hemen, kipula txiki inda, bi berakatzatal hauek ere txiki inda, eta ero piperra,
Eta hau izango da, gaur betegarri moduan, gero, bere hankekin eta gatzekin batera, erabiliko guna txipiroioak betetzeko. Ondo. Bueno, esan dugu, arroz pilaua Turkian jaixo zala, baina gero beste herrialdietara zabaldu zala, eta ontsi kontakotzut, dausen era desberdinak, ze mundu osoan, ez da itxen beti berakatza salda eta arrozakin. Desberdinak dauz. Adez, Afganistanen eitxen da Kabuli Palau. Eta Kabuli Palau da... Izena, Kabuli Palau dauka? Pilaf, bertako pilaf arrozolan tradizionalak. Eta bertan itxen da beholako lapiko haundi eta altutan, arkumiakin, itxen da txalakin edo jaskoakin, hori argi dau, eta gero botatze hotzi asenarioa edo maspasak. Beraz dauka holako puntu gozo bat. Arkumian aragixan asko jaten danez, gero golako salda bat edo eingo daue eta aprobetxatuz. Ni beti pentsatu izan du pilafa bakarri zala zuria, eta hau da, azkenean, arroz bat barazkiekin, eta paella bat. Nik enagoen ez ezagutzen pilau arroza, txorien eratorri baino lehen, nik, ezagutzen dauden Indian pulau arroza, hori bai. Eta zein da pulaua? Bertan ez da holan zerbitzatzen lagungarri bezala, guarnizio bezala, bertan da plater nagusi bat. Eta bertan, bada arroza txuria, baina espeziatua, eta aukitze ditu, maspasak bebai, olako intxaurrak, almendrak, espeziak, kanela, frutule horrak, aukitze ditu, hori, desberdinak. Nahi dut esan, oinarri izango zala arroz zuri bat, baina hortik gero, hortik tiraka ezberdina, edo esatea, Valentzian iten dute antzeko bat, paella deitzen dela. Bai, baina, ez da indik, Igual Valentzian asarratu ingo zien hori. Nahi dut esan, oinarria hartuta, nahi dut esan, nire esaten nik ostalitzan ikasi nuenetik, ze hor, bakar esan, arroz pilafa da, arroz zuri bat, baratxe huria, eta gu, pentsa, perresiakin iten duguna. Orduan... perresiakin hemen. Baina ez... Armenian, almendrakin, arroza almendrakin, eta alpikakin. Hau da, alpaka, animalixana. Alpakara gixakin edo. Beraz, hori, herrialde asko aldatzen dana. Baina, argi dau, Turkian asmatu zala, eta bertan, dauki gainera pilaf arroza, dauki pilaf bulgurra, eta dauki bestia, deitzen dela, arfa, zehire, pilaba, dala pastana. Hau da, orzo pasta hori noiz baitxera bilizan dugu, dala pasta bat arroz ale itxura daukana. Horrekin erabiltzen dela. Horrekin itxen da bai pilaf bat, hori bai tradizional da, baratxuriakin eta salda batekin. Hori da, ni pilafa orzoa, egia da orzoa, etxian, da, bihurtu da osagai horietako bat beti izaten dudana. Bai, Eta egin izan dut, izango da moduan hori arroz txuria bezala, eta ero, oin, egia esan gure txiki lehen arroza beti tomatearekin jate zuten, baina oin, hasi dira zuria askotan holan, ze zuria egia esan, zandako, hau guk ingo duen arroza hau, gero lagungarri moduan jungo da, baina bakarri jateko ere oso goxoa, ni pila gustatzen zait arroza holan txuria moduan da jarrita. Bai, oso goxoa. Salda, jetxingo dut, hau salda hemen daukat, gero arroza iteko, eta hemen bauzkago ja, kipula eta piper berdea, gaz pixka bat, eta hau izango da, esan dako, betegarrirako, hemen, asko dagoela ematen du, baina geratzen da ezertan, oso gutxian, orduan. Hemen jungo nahi zeiten gure arroza, orduan izateko, esan duguna. Olio txorrota bat, hemen oliba gomondatzen duenik, zua emango diogu, baratxuria botako diogu, dantzan azten denean arroza eta ero perresila zertuta, saldarekin, eta labean, horregatik hartu dut erretilu bat, labean sartu alduguna, ez sartu beste bat olan oinarria plastikozko ero daukana, bestela, olako bat izaten moduzue, zutan egintzazue, baina, labean ere... Ez da gomendagarrixa. Ez da gomendagarriena, ez. Arrozekin bukatzeko Grezian, jaten da olako pilau arrozetik eratorritako beste plater bat, eta hori eskontzatan zerbitzatzen da, eta deitzen da gamo pilafoa. Hau da, pilafo, baina gamo aurretik eizakin, eta hori ditzen da almendrakin, arkumiakin, eta gero ja bukatzerakoan zerbitzatzeko garaian, botatzea bai limoi sukua. Beraz? Aukerak badauz. Limoi arrozarekin ere gustatzen zego etxean. Bai? Nik limoia... Gustatzen. Hor lurre eta bio gara gehiago, limoi zaleak, baina fideuari, paellari, arroz txuriari, limoi txorrota bat ematen diolako bisikutu bat.
Horrek zu, jatetxetan eta ibilizarenean, esaten zan lehen, ez? Arraina txarra zanean, limoi txorrota bota, ez? Eta barrura. A ber, hor, Valentziarrak esat, oso ohikoa da, kustea zerbitzatzen olako paiat, eta erdian olako koroa bat egin da... Bai, limoiana. Limoiana, ez da. Zatu, hori da, paiaren osagaiak oso onak ez direlako. Zerbait iskutatu nahiko duzu kaldariak. Eta ni zena duzu zatea, iskutatu ero ez, kriston ikutu ematen dio, eta ni pila gustatzen zait. Arroza dantzan, arroza ez, baratxuria, arroza barrura. Ontxaseko da arroza dantzan. 2 buelta, perrexila, eta hemen dauzkat hori, 200 gramo, gutxi gora bera, bota diot, 3 aldiz, 600 gramo botako izkiot ura. Gramo esate ditut, hori euskerakoekin izan nuen diskusio txiki bat, sukaldeetan jatetxetan eukiten ditu errezeta guztiak gramotan. Naiz eta likidoa izan, likidoak ez ditu jartzen mililitrotan, azkenean eukite dituguna da, pisua beti, orduan, zehatza danean, dana gramotara jartzen bauzu, zai bili behar, hau mililitroak, hau gramoak, ez da izan. Dana pisuarekin egin, eta horrekin, normalian... Egisa da, naiz eta ez izan beti bardin, nahiko baliokidea diela. Antzekoa, da, uste dute 10 gramo gora bera, ero juten dala, baina, bueno. Gutxi aldatzen da. Hemen, beti, labera, ero, arroz bat beti gatz puntua probatu behar da, orain. Zegero ya lortzen danean, ez dago zegin. Orduan. Oye, saldan arabera, ez? Saldari botario lehen pixka bat, baina oraindik behar du, eta orduan, hau, itzali, eta labera, 15 minutu. Behin irakiten azten danean. Hala. Arroza, labera. Eta ontsa zigorrek erabiliko ditxube bai, honek itxaskisak. Eta orduan, krustazioi buruz eta ez dugunez inoiz berba inolan sakonki, kontakotzuet, ze desberdin dauzen, ez? Batzudiek kiskirak. Kiskirak nik asko ezagutze ditxu zigor, ze, holan, tipikuenak edo tradizionalenak, jatorrizko izendapena daukienak, motrilek badie. Eta motril dau salobreina onduan dela nire holan errixa, udakua. Bigarren errixa. Hori da, oporretako errixa. Eta han asko jaten die, kiskirak badakitzue, tamainoagatik eta izaten diela honek txiki-txikixak dienak. Batzuk holan arraindegira joan da kukurutxo txikixetan zerbitzatzen dutzuenak. Eta isak gordinik jaten hau da. Egosketa daukie... Zebez? Segundu batzuk, bai. Holan, segundu batzuk, eta hori gatzapurtxo batekin, bueno, perfecto dauz, batzuk zuritu itxe itxuste, eta beste batzuk ez. Nik ikusi ditut, benetan... jendia zuritzen dituela... Benetan, nik ikusi salobreinan, karo, asko, ez jakintasunetik, holan, tipikoa daulako raziotxuak eta kiskirenak, ze, hori, motrien itxen dabe, eta oso tradizionala da jatia. Ordan, nik batzuk ikusi ditut, holan, pipak izango bazien bezala, dan zabaltzen da nik igual pazientziak ez daukotelako ez, baina dana barrura. Gozatxoa, Patri, ingo dana da, gero, itxaski saltza iteko, barazki guztia batera jarriko ditu. Orduan, oin ingo ditu da, denak xerrata moztu, hau da, kipula, porrua, senarioa, eta tomatea laukitxotan ero, eta dana gopor batean jarriko ditut, eta gero ikusiko zuen nola ingo duen saltza honekin, baina horretako behar du lehenengo hau eginda, eta barazki guztia txigituta. Orduan, aurreratzen noa dana, Oso, no? Bueno, gero ditugu gambak. Gambak diela apurtxo bat haundixauak, daukie 6 eta 10 sentimetro bitartian, eta die otarraixak baino txikixauak, eta kiskirak baino haundixauak. Hortan be, bidez berdin dauz, dau gamba zuria, dala, aragisa txurixaua daukona, eta merkiaua dana, eta gero dau gamba gorria, ordeniakoa izaten daulan, ezagunena edo. Palamoseko. Eta horrek ez die hain ekonomikoak, baina, zaporian be, askoz be berezisa bai, ez? Gustatzen magatzu itxaskixen mundua eta, gamba gorria esaten dabe dela, munduko onenetarikoa. Bai. Edo onena. Hor guztuena da bera, izu. Hor beti egoten dena, egoten madan, nire olako gamba undi hau gustatzen zait, hobeto, merki haua, hori da. Zutzeko errexia hobeto. Normalian, hau gero holan tamainuz, urrengoa izango zen otarrainska, eta horrek izaten dira hundixauak, eta gainera aragisa bai daukie trinku haua. Horregatzi, merkia badie, baina errezetak eta eitxeko, nik pentsaten dut oso aproposak diela, zen niri gambak eta gustatuko jaten, baina gustaten jat, ez errezeta baten da, plantxan edo jateko, bere hortan.
Baina errezeta baten dako, otarnaixkak erabiltzen diez, azkenian, presixoz, asko zuen merkia bat die. Esan, errezeta baterako. Adibidez, saltzan eitxeko, saltza, amerikar saltza baterako. Birrin egin behar baitxuzo ero, hori da, horako arrain sopa baten dako, hora, kosinatzeko. Ez, plantxan eitxeko da. Osuak jateko, ez? Hemen, hamburguesak eta izan ditugu nian da, bai, bezala, ez? Hori da. Azpizunanik aukeran, bai, ondo dago, ez? Hau da, gure txiko hamburguesa, azpizuna hamburguesa, oso ondo, goxua dago, bai, aragia nabaritzen da, baina aukeran azpizun bat, beto, bakarri jatea, osuan, koskain da, eta... Hori da, gero, egongo zien urrengoak, igual, izango zien gamboiak, izango zien otarraixak, baina apurtxo bat ahondixabak, gero, izkiratzarrak, karabineruak. Honek ahondixo badiena... Karabinu izkiratzarra ditzen dira? Osa, hau izango zen gambatzarrak? Bai. Gambatzarrak, eta... Bai, izkirak, eta izkiratzarrak. Zuk pentsa, horrek, ezagutze dituz, ahondixo badiela, 20 da 40 sentimetro bitartian, izeten di horrek, eta... Gorri-gorria. Gorri-gorrixak. Horrek, koloriak deitzeotzu atentzinua pila bat, ze kolori pila bat daukie. Eta horrek oso apreziatuak, eta oso garestixak, be. Ontxe oso modan jarri daulan plater bat, pasta, izkiratzarrekin, eta, bueno. Bai, pasta merke-merkeatako zaizue, baina izkiratzarrekin utziko duzue hileko soldataren eren bat, segun zenbat erabiltzen dituzuen. Eta kontu zibilibide bai, azkenean ahondixabak dienez, burua be ahondixa daukie, eta hor gordetzen die, azkenean metalak, eta... Ja, baina, nik aukera nahi horre zurrupatzea, metaloiek, arriesgatuko naiz, eta metaloiek zurrupatuko ditut, ze, egunerokotasunean hartzen duguna izea, ez da izango ez da munduko berena, orduan... Baina bitartian sabela pozik. Hori da, oso garrantzitsu. Eta azkenik, egongo zan zigala, hori da nire aman gustokuena, eta niri grasixa gutxien itxen doztana. Zigala ez dut gustatzen? Gustau bai, baina pentsatzen hain deserosuak, ze gogorrauak die, igual jateko, ez daukia inbeste haragi, orduan, zaporez bai, baina ez dakit ez da gauza bat olan gustatzen gatena. Paeianetan, niramak batzutan arrozetan eta jarte itxu, eta ena solan lelena doiana, nire bikotean kapritxotako bat da, noizian behin, olako itxaski baskari bat eitea. Bai. Zana itxaskiak, olako bandeja handia jartze izu. Eta gustokuenak bezigalak? Olako gauz, olako bat eitea. Nire esatu, hori dana zurituta jarri da zu, eta ni gustora gongore, baina... Hor, eta dana hori da, zurrupatzen ibiltzea, eta jente horri gustatzen zaio hori, ez? Hani karria zua, bakantoa, langostan aragia, eta bestea segizuek. Eta gustatzen zait, baina... Ni zure taldekuanaz. Nik eskatu behar badut zerbait zen duzu gustokoa? Beste zerbait esango nuke, hori baino. Emaidazue paella baten, itxaski paella baten, niri arroza eman, itxaski paella bateko arroza, ja saporia daukala itxaskiena, eta itxaskiak eta jan zuek. Ondo daude, oso ondo, baina arroza... Bana, jan da hor, ez duka pazientzia. Ni zure taldekoanaz, bebai, baina pia gustatzen gat, eta, azkenean, arrozak itxuak dauzen bezala, paia itxuak, hau da, dana zuritxuta dau, da itxua deitzen jako, ze begisak itxita be, jan aldozu da oskolik da ez eraman, igual, holan, itxaski jan edo mariskada bat, enleik, bebai, itxua. Dana zuritxuta, imaginatzen dozu. Ziur, baietz, ze ondo, Horrek arrakaztaukiko zaben, apuntauko gure, jatetxia zabaltzen bau edo, apuntauko, ideia moruan. Bale, bello, hau, ja, ordu bat izan behar nuen, baina egia esan, zuak inpixkatolan bizian eukiten bazue, karamelatu zaigu, eta oin, hola garbitu, barazkiak prest dauzkat, eta esan dakoa, hemen, inditu txipiroia garbitu, eta hemen dauzkau bere barruko aragia, alalau atalau, gehi hankak. Egatzak bere barruan daude. Hauek ingo ditugu txiki-txiki moztu, eta hemen salteatu ingo ditugu. Eta ero, ingo duguna honekin, gure txipiroiak bete ingo ditugu, mauka batekin, koiara batekin, mauka batekin, egia esan nolan txiki-txiki mozten baditugu, mauka batekin oso ondo betetzen dira. Labean arroza egiten daukagu, zama falta zaio, 7 minutu eta 4 segundu. Eta, pixkanaka itxura hartzen hasi da, gure errezeta. Bai ez, aurrera doia. Bai. Eta, ezinbesteko osagai bat, gure sukaldaritzan. Zein? Ez die txipiroiak, ez da berakatza. Ez da tipula. Ez da olixua, gatza. Gatza da ezinbestekoa, berez sodioz eta kloros osatutako mineral bat da, eta gatz desberdinak ezagutza ditugu.
Azkenean, zuk etxean lan zein da geixen erabiltzen dozuna edo? Ni egia da euskal gatzetara engantxatu naiz, eta tartekatzen juten naiz. Bat, ainanakoa izaten dut, eta bestea lehintz gatzagakoa. Eta horrek, erosten du baten bat, bestia. Eta ba naiz, enaiz fin salea. Gatz fina... Ni lodixa bai. Finegia irutzi zait. Ez, dago, lodia gero dago, beste bat, lodi egia dela, eta hor tarte horrekan modatzen nahi zobeto ni. Baitu, gaur danakin ados gabiz, zego, zen ibe bai, zure taldekoan gatz kontutan. Osondo. Gauzia da, esaten dela, nik eski gatz finakin ez dut kontrolatzen hain beste. Horan kopuru eta ez gauzaten. Eta gauzia da, hor munduko osasun erakundiak esaten dagoela, gatza osasuna dela, osasuntxua dela, baina neurrixan. Eta eure komendatzen daue pertsonako eta eguneko 5 gramoko kopurua. Baina hor beti hasi, ez gaitezen hasi hartu eta 5 gramo kalkula pisatzen, ze gero, erosten dituen jakipilatek gatza badukate, ero... Ez da bakarrik guk etxean erabiltzen duguna, azukerarekin bezala, ez da kafesenari botatzen diguna, baizik eta gero zer jaten dugun. Hori da, indioiare gozia daukan gatza. Patata frejitu hauek paketekoak erosten ditugula, erolako litxarkeri guztia daukate gatza. Ogixak, danak, azkenean dana dauka gatza, ezinbestekoa da zaporea gantzatzeko. Eta gure gorputzerako, gure gorputzuan funtzionamendurako bai, gatza ezinbestekoa da, azkenean garunerako, giharrentzako, eta baina, eta hor bai, desberdintxasuna dauz, kalitateak eta kalitateak. Eta horrein artean badau gatzarrunta edo maiko gatza, hau izten dela fina, normalian, supermerkatu danetan egoten da, eta merkienetakoa izaten da. Horre egoten diolako poltzak, 30 sentimotara, 40 sentimotara, eta horrek, aukera bada, kosinatzeko. Gero egoten da, jodatutako gatza, hau da, jodua sartu jakon gatzai, hau da, maiko gatz arruntai, sartzen jako jodo gehiago, bere mineralizazio prozesuan galdutako jodo hori konpentsatzeko, edo galdu dauena konpentsatzeko, eta, badauz, itxasokua bai badau, hau, maldon gatza, erresuma batuti datorrena, hori, azkenean da, gatza, holan, loratan edo eskatatan, ez? Baina hori, Euskal Herrian ere badaukagu, hori, azkenean da, kristalizatzean gaineko lehengo geruza lodiena horrek hartu, eta horrekin atatzen dituzte eskama handia horiek ero erabiltzen horrek, eta horredia presiatuenak, ez? Eta ero bestia izaten da, txikia birrinduta, bera bakarrik. Oso presiatuak eta horregatxik ikuste dituzu, igual, olako, ez dakit, ogitxik gorki baten, ez, oliba olia eta horrekatzak edo txokolatiakin edo txuleta baten gainean, edo... Horri koska egitea patri ere, bada, Bai, bada esperientzia eta bada oso ondo. Eta itxasokua, baina guk hemen daukau, indala 200 milioi urteko itxasoko gatza. Bai, gero erosten duzu ontzian eta 2026 baino lehenago iraungitze data dauka, 2026. Milioika urte dauzka, baina 26-ako janin behar duzu, bestela gaizki jartzen da. Hori oso parregarria, hor txiste badago hor, Himalaiako gatza ere oso famatu da, eta milioika urtetako ez dakit da, eta iraungitze data 2027ko urtarri. Hori gertatzen da, Himalaian badau hori arroxa, kolorekoa dana, eta badau bai gatz beltza, Himalaiatik datorren kala namak, hau da, gatz beltza, gaina daukala, esaten da ez, arrautza frigituan saporia, edo arrautzan saporia, eta gero, badau beste bat, Hawaiiekoa dana, nik enakixela, eta da, gatza, eta gero nahazten daue ikatzakin, ikatze aktiboakin. Orduan, bixak nahazte dituzte, eta da horako gatz beltzat. Hori nuen esautzen. Kuriosua. Gatz munduan, pila bat. Txorienen izan dugu ardo ikatza. Ardo gatza, parkatu, ikatza. Ardo gatza. Bai, eta ez da nola egiten zuten, baina egia da, horako upategin batek eta txorienen izan gendun, eta, ez dakit, ez da nola, gatzorik ardotan, ardoa zerbait sartzen zioten, kontua da, zeukala, ardoaren ikutu bat, eta ketua ere saltzen dute. Bai, ketua bai. Nire amak, kontadutzut noiz baitzen, gonzan denboraldi bat, egin zauela makrobiotika holan elikaduratan, eta berak erabiltzen zain gomazioa. Eta sanolan, hori inin dugu. Bai, egin genuen. Da, hori, sesamoa eta gatza, holan nahazitxa, eta da, hainbeste gatzez erabiltzeko. Gutxiago erabiltzeko. Hori da. Eta azkenean, berak lortzen zauen, da
Gustatzen gakon. Bai, trukoa bada, ero bestela espezia ezberdinak ere erabilea dituzue, gatz gutxiago jaisteko, zaporeak altzatzeko, espeziak ere erabiltzea badago, Bueno, esan dakoa, hau, errexena, mauka batean, erringo naiz eskua azteman naiz oin iztutzen, orduan, itxoingo du pixkat hau, ostu arte, eta ero izango da, betegarri honekin, txipiroia betetzen jungora, pla, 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 eta beteta dauzkagunean, jarriko ditu hemen barazki, ogia lehenengo txigortuko du, ze gero saltza hau gorputza emateko, bi aukera, bueno, 3 ero badu lehen, arrain saldari arroza botatzen dio pilatek, beste batzuk irina, eta ogia izan zen betiko era tradizionalean. Ogia jarriko frigituko du bi aldetatik, barazkiak, txipiroia gainean jarriko ditugu, eta tapa. Eta gero, bueno, jarrituko du. Lanean jarraitzen dugu. A ber, hemen beteta gure txipiroiak. Lehenko menulio txorta bat. Bai. Hau izango da, saltza egiteko erabiliko duguna. Ogia, bertara, frigitzera. Arroza be listo. Arroza listo. Hemen, txipiroiak betegarri erabili duan sartei berdinean, inditu dana gure gambak salteatu, eta ero patxar pixka egin, flambeatu zua, ia hartu digu zua txorien, Eta oin hemen, esan dako, egingo duguna da, frigitu ogia pixka talde bakotzetik, eta ero, barazki guztia jarriko ditu hemen gainean, eta barazki gainean nik txipiroiak tinta niken ditudanean, barazkiak ezberdina dira, ez dut erabiltzen porrua, azenari ez dut erabiltzen, bakarrik kipula eta piper berdea, eta baratxuria baita, horiek erabiltzen ditu, baina egiteko modua berdina. Frigitzen dut ogia pixkat hemen, gero, jartzen ditu, barazkiak hemen, gainean, eta gero, txipiroiakin, estali egiten dut, eta, txotxa ez diet jartzen inoiz. Ze agoa, beruarekin, itxi egiten da bera bakarri. Orduan, ez dira bete behar goraino, gutxi zatitxo bat, eta horrela jarri, eta tapa jarriko digu, osan, Juantxu Larruziaren txipiroiak egiteko modua. Eta, gero, 10 minutu eta gero tapa jarri ikusiko zuen, eraba zuri deratuko direla, bere ura botako dute, oie, kataren goitu, gamba bota, salda pixka bat, eta utziko du 15 minutu birrindu, eta balau. Eta listo, zerbitzatzeko prest. Bai, itxura era. Bueno, aurreratzen behitza, joango gara. Eta hau janda gero, nik pentsatzen ez dutela tripako minik aukiko, ze honek itxura galantua dauka. Baina, geroz eta gehiago ematen dalako, jendian artean, bueno, jan, eta sabela puztuta aukitzia, bakitzu, bueno, estresak eta geroz eta elikagai txarrak eta bueno, ultraprozesatuak eta horrek eragin itzen dau gure tripari, ez? Eta urgentzietara eta joaten dan, lehen arreta edo, horra joaten din pertsonak, 160ak esaten dau olako sintomak ditxula, ez? Osa, sabeleko arazoekin jut? 160 juten da? Ez, sabeleko mina daukien 160a bale. joaten dala arrazoi horregatik, puztuta sentitzen dielako. Eta estietako mina, olako gauzak. Eta azken aldixan, ontxe oindela gutxi onartu da nolan gaixotasun bat atara da. Eta ditzen da siboa. Siboa dator ingelesetik Small Intestine Bacterial Overgrowth. Itzuli mesedez. Bai, eta horrek sabeleko mina sabela puztuta. Eta intestinoa, hori da, adibidez, zudakotze intestino este lodia eta este mehea. Eta da, batetik bestera bakterioak pasatzen dienean, horrek itzen dutzula sabela puztu. Eta hau pasatzen da, azkenean, jate itxusunean ultraprozesatu pila bat, alkola pila bat, estresa daukatzunean, azkenean, arrazoi desberdinagatik pasatzen da. Etorkizuneko gaitzetako bat hau izango omen da? Bai, tripako minak. Pentsau. Bueno, batzuk esaten daue, existitzen dela, ez dela existitzen, diagnostikatzeko saia dela, ez mito batzu dauz, siboan inguruan, ez dakit nahi entzun duzuen terminologia hau, baina nik, errepasako ditut, edo kontako ditut. Bai, nik egia esan, aurreneko aldi entzuten nola, eta nik, alako mina da holan izan du, baina, egia da espaldiztu dela. Bai, nik izan dut, eta, nik bere printzipioz ez, neuk ez, baina kuadriako jende askok eta bai. Eta, lehena izango zen, ez dela existitzen.
Egia edo gezurra? Bueno, egongo dira, izen bat eta jarri diotenerako, izena daukan guztia existitzen da. Ordan izena jarri diote, badago. Hori da, izena badau, eta azkenean munduko osasun erakundiak, oindala gutxi onartu dauen gaixotasun bada, orduan, oindala gutxi arte ez zauen existitzen, baina ontxe bai. Arazoa da, jende askok itxen dagoela da autodiagnostikatu. Hau da, sabeleko mina holan igual, ez dakit. Hilabete baten auki, eta medikora joan baino lehen, nik uste dut siboa daukatela. Ez dakit hori, interneten irakurri da... Bueno, celiakoen da kontua modu, ez? Glutenakin gertatzen da, zenba jende dago esaten da, nik badaukat. Hori da. Kausa asko ditxu, beste mito bat. Ez dakit. Bai. Bai, ez azkenean elikagai ultraprozesatuak, estresa, lehen esan duguna, sendagaiak neurriz kanpo hartzia. Hau da, zuri izaten gotzue pastia bat. 3 egunean 8 ordutik behin, batzuk eitzen daue gure dauena da, azkenean hori bebai mikrobiotai eragin asko itxeotza, gure sabelai. Patri, segundu bat, Bai. Kusten dozo. Pixkat atera zailo pixkat, baina, bueno, agua istutu iten da, eta orduan, bingo ituan, hauek, gero, azkenean saltzan bertan kozina, hauek ateratzen jungo naiz, gero sartuko itut hemen gure gambak, eta izango da gero saltza amerikar bat egitea bakarrik hau, gero birrintzea besterik ez da izango, Orduan hauek erdi eginda daude, ez daude bukatuta, gero saltzan bukatuko dira, baina hauek ateatzen noaia. Oso ondo, eta sibo handako lan gero beste mito bat, eta azkena, dala antibiotikoekin bakarrik konpontzen dala, edo sendatzen dala. Zer zaten, Eta hori egisa da, azkenean, oingoz behintzat, bakarrik antibiotikoekin pasatzen da, hau da, dieta orekatu bat jarra izan bozu, askoz be hobeto, baina sendatu ezin da. Beraz... Nire antibiotikoek kriston pasada ematen diote. Bai. Eta onartzen dut, hartu behar badira, hartu behar dira, besterik ez dago. Ze gauza bestela... Bai, gero ahul geratzen zarela. Bai, baina gero hori, sabeletik eta gaizki gote naiz, makalduta gote naiz, pasada, kriston pasada ematen diote. Orduan, egia da, gutxitan hartu ditu dala, baina hartu behar danean, besterik ez dago, eta hartu behar dira. Bai. Baina, bitxo. Nik ez dakit zoze genetikoa izango da, baina egisa da inoiz ez dutela auki sabeleko arazorik. Hombre, baina, Patri, baina esan dituzunak esan da pilloak, bale. Ultraprozesatu pilloak jaten dituzten jendia, gero alkohola bezartzen diotela, gero eramaten dutela bizitza ero bat ez dakizeko horrek eta presakadenekin ez da izan. Orduan, bueno, neko logikoa zerbait gertatzea, zure gorputzak esate holako toke bate, bale, neikua da, neikua da, ni uste normala iritzen zait, ez? Bai. Bueno, Jack, hau, barrura, ez dugun ez ezer galdu nahi. Hori da. Gol pixkat, ero salda pixka bat. Arrasto denakorra. Tapa jarriko diogu, eta ingo duguna da, hau, saltza, hemen, 15 minutuan ero egiten eukingo dugu. Gero, birrindu, sartu hobek, azkenengo berotu aldi bat, eta listo. Oin, lantaldeak hemen batuko gara eta erabaki behar dugu, igual Patriren errezetarekin hasi, ze zurea labean darama gero denbora, ez? Bai. Igual hasikoa zureakin labera sartzen dugu, gero bukatzen dut eta... Eta gero bixak batera olan zerbitzatu. Bai. Perfecto. Itxaso eta mendia, esan dudan hasieran. Bueno, eta zigorrak esan daben bezala, bere platera kosinatuta geratzen da hemen, kosinatzen dabil, eta ointxe nerea ingou, bitartean, dala oiasko erre bat. Baina holan, oiasko erre bat... Horretetana normala, ondo. Bueno, zakit, zen normalian, berezixa da, zen normalian ez dutza botatzen. Ziapea, laranja, martorria eta milua. Horretik. Jo da milua, lehenko gunean, nik eskatzen dutolako fruta eta barazki kutsa bat, etxera. Eta lehen gunean nauen, eta, bueno, niraman etxera bidali nauen. Eta esan zuztan, bueno, hartu zuk, eta hortik egunetara joen gonaz, da, bueno, hartuko sobratzen dana. Eta esan zuztan, jo, eske golako bat heldu jat, hau mihilua. Kipula raro bat. Bai, eta eske ez dakit zeri bota. Eta esan dutzen, jo, eizu olako pure bat edo, da... Arraiarekin oso ondo egitzen da mihilua. Dauka, kipula bat izango bazan moruan, baina zaporian anixatua bezala. Eta fuerte egia pentsau jakon, baina errezta hau ez zauelako prauz. Errezeta honetan olan herria oso ona geratzen da. Kontatu nola ingozun. Lehenengo ingo laranjan birrindura, martorrixa, ziapea, kuminoa, olioa eta gatza nahasi.
Bertan, marinatuko dugu oilaskua, eta engo labeko erretilu bateko oinarri xan, mihilua xaflatan, laranja bat xaflatan, eta oilaskua gainia. Gatza, eta 45 minutu, 180 gradutara. Beraz, zehoz erresa, hau hemen jarten bot, eskatzu hori itzaliko. Ez da itzaliko, ez. Ale ba, hasiko gara... Botoitxoak ez ditu negutzen bitartean, ez da arazoi. Hasiko gara lanean, hementxe hori esan dakoa, marinatu ingo, nik ontxe laranja baten birrindura jarrikot, limoia bebai aldozue jarri, espeziak be, zuen gustora milu aseak izaten bai itxuzue bebai, eta... Hau, berez, 2 orduz egoten basan, hobeto, ze oilaskoak xurgatuko zaben, espezia danak, eta zaporia bebai oso goxua. Baina, zuzenian bebai sartzen badugu labian, ikusiko zu, ematen gotza. Bai. Egia da hor, beti, zerbait ontzen jartzen dugunean, ero marinatzen, hor ere, gertatu alda, kontrakoa ere, nahi dut esan. Batzu esan, gutxi usten baduzu, zaporea zerbait emango dio, baina beti gutxiago, ez? Baina kontrara ere zingara pasatu. Hor, uste badu gehiegi, lehortu inaldu, zapore gehiegi eman, eta, oilaskoa, esaten, oilaskoa jarri zuen, jarri diazu oilaskoa, jarri alzenean seitana, ero jarri alzenean txerrika, ez dudala zaporea daukadana, jarri diegun ontzearena, ez? Hori gertatu zen, esaten zen, ez? Hemen zebitxeak izan ditugu, eta zebitxeak, garai batean, badakizu, Peruti datozela, eta Perun duela urte batzuk egiten ziren zebitxeak, zirela oso lehorra, kortxua jatia bezala, arraia usten zuten ontzen egun batetik bestera, limarekin eta danarekin. Eta gero, murtxikatzean be, ez? Eta zaporea arraiana ez zeukan inundik inora ere, eta testura ere oso lehorra geratzen zen, gehiagiko sinatzen zen. Eta hor badakizue, Peru jaso zuela Japoniarren, pila bat juntzien, imigrazioa, eta, beraien ikutua sartu zuten, beraien eskua sartu zuten Japoniarrek, eta sushiaren kultura zeukatenez, arraia gutxi egin data, eta beraiek hasi ziren egiten, txorien egin izan ditu olako zebitziak, ez? Ia momentuan ontzen jartzekoak, eta, arraia gehiago beltzen dela gordinik maira, kozinatu gareik. Ez, orduan, hor badago jente bat, atzerain aldiola horre pixka bat, baina, arraia bere zaporea badauka gehiago, testura aldetik zer esanik ez, eta hortan pixkat, obera indutela bertako zebitxek, lehen egun batetik bestera usten zen, eta esaten zuten arraia geratzen zela, Geixegi. Kortxua moduan. Gure oilaskoa puntuan egongo da, hemen marinatuko dugu, esan dakoa oliba, martorrixa bai jarri dotzat, perrexila dotzazue jarri, kuminoa eta ziapea. Bertan, pusketak, bere osuan, nik aukeratu ditut honek izterrak, ezur barik eta azal barik, holan eskatuta be, ematen dut zuela, hemen utziko, apurtxo bat, honek, dana hartu deixan zaporia, baina esan dako segitxuan. 2 ordu hobeto, baina, askarriten moduzue, askarraldera. Hori da. Era bitartian, hau askar doienez, guk egingo duguna da, hau laranja, holan, Zer askok pentsako da, baina hau erabili dozu, oinarri xan jartzeko da, eta honek emongotza, areta zaporea askoz begeixau, orduan ningo, olako xafla fin-finak, eta jarriko dugu, hementxe, gero, milua bebai, engo xafla finetan moztu, eta a ber horra jungo da. Hori da holan, joango gara, laranja eta milu. Niko, afrutaua ateako da, ez? Azkenean zen milua be oso freskoa da, orduan, edo esan hau errezeta freskoa ateako zaigula. Martorrixa betartian da, atarako da. Laranjak eta ipatuta eta olakoak, aguakatiak eta, ze ditun, Mediterraneoa, Valentzia, Alicante inguru hori etortze zaigu, Ego Afrikan egon gaena, han ikusi genituen zenbatek laranja eta ekartzen zuten. Euskal Herrian ere hemen ari dira, sartzen guk gure amak laran jondoa badauka, limo jondoa gaita, pare badauzkau, eta pila bat ematen dute, nik aipatu izan dute, hasierako urteetan lehenko frutak eman zituztena nahiko lehorrak, zuku gutxirekin, egia zen azalak zaporean do, asko, baina oin gero eta zuku gehiago, pila batekin, eta hemen Getaria aldean eta ere ari dira ekoizten... Zein? Zuaitzek zebie daue, adina be, hola naukitzeko... Zer behar dabe? Adina edo urtietan gehiago... Ez dakit gureak, suposatzen dut, gero eta aurreneko frutak, gureak behintzat, gureak ez dait orokorrean dan, baina gureak oso lehorrak ziren, eta ia zukurik ez zeukaten, eta oin, mapik urte bauzkate, handia dira, fruta pila bat ematen dute,
Eta hemen, hori, esaten joan izena, getarin eta ari dira, aguakatean nik ezautzen ditu, getari inguru hontan da aguakate pila bat landatzen ari dira, gure amanean ere aguakate ondoak aurten 12 euro eman ditu azkenean, 12 aguakate, kostatu zai heltzen, aguakatea gaina bakizu dela fruta bada, berez aguakatea fruta bat da, gogoratu zuaitz badala eta fruitua da, eta da fruta bat inoiz ez dela heltzen zuaitzean. Hau da, espada erortzen ez da helduko egongo da, gogorra, gure sagarrondoak eta sagarrak eta zuaitzean helduta egon aldia, jaso egiten ditu eta jateko moduan dago. Aguakatea ez da heltzen zuaitzetik askatu arte. Orduan, zuaitzetik jaso egin behar dugu aguakatea, eta egun batzuetara, segun sagarra artean jartzen badu askarrago, eta heldu egiten da, baina behin zuaitzetik askatu dana. Orduan, inori ez otutzea, bai, hor daukat aguakatea, eta bai, jaso eta erabili. Ez, horrekin buruan ematen baizutea, aguakate horrekin. Ojo al Cristo. Ez, broma gutxi, gogor egoten dieta, heltzen dira gero behin daudenian jasota. Bueno, hemen jarri dugu, gure, hemen jartzera noia, laranja, nioa, oiaskoa, marinatua, hori laranja birrindurakin, laranja nasara birrindurakin, ziapeakin, martorrixakin eta danakin, eta hau ingo dugu 45 minutu 180 gradutara. Etorten garenean aukiko dugu oiaskoa prest eta zigorren platera be prest, ez? Hau birrinduta, hau honi bakarri falta zaio, birrintzea, txipiroiak hor sartu, beste 10 minutuko irakin aldi bat, eta ero, zerbitzatzea, arrozarekin eta oiaskoarekin. Listo, ba? Bueno, zazpigarren maikoak itxauten ari dira, Patri? Venga, arroza. Oso fuerti hau. Bai, ala ere, koipe pixka ematea komeni da hemen, Eta, bitu, izako, bueno, itxaski saltza bat, eta ero, sobratzen dana, txipiroiak egia da, geratzen dira. Potxolituak, esertan geratzen dira, bai. Pena bada, baina, handiak ikusten ziren, bueno, momentu batean, txiki, eta hau, erabili alduzu saltza hau, gero, eiteko... Horako erloju bat, ez? Amabikin, Sapoa itxaski saltzan, otutzen zaizuena. Baina, aukera bat, hau da, eta hau dira, gure txipiroi erregosiak itxaski saltzarekin eta arrozarekin. Eta Patrirena hemen daukau zai, Bai, ez jaku azten. Ez, hala, emaiet. Bueno, probauko arroza putxo bat. Arroza dela, txipiroia jan behar dira, Patri. Putz da holan, jam. Mokaukoak. Ai, bete garria. Oso txarra, Alberto. Esploratu, Pikatzen du, Nik pikau ez, baina erre, bai? Arroz batekin. Oso osoa, benetan. Bueno, eta jatetxeetan beti atratzen danez lehengo arraina. Eta gero, aragisa. Bai. Nik beha aragisa. Hemen txeserritzaukot. Nik arraina oraindik ez du sartzen dute. Zaporia lortu. Neska bukatu du eta mutila oraindik hor da, jaten oraindik ez du bukatu. Hemen txolan. Milu pixka bat. Hori da, eta laranja bebai. Zatitxo bat. Hemendik. Apaintzeko. Eta, ona hemen, gure oiasko errea, laranja eta miluarekin. Hale ba, jatera. Joni, milua jarri digulako. Bai. Bai. Nitako oiasko. Saltza bat, du saltza hemen dibe. Laranja, Ezberdina era bat. Osua. Bueno, honekin, aste arte zuri honetako egin beharra bukatu ditugu. Bai. Biharko errezeta pentsatu, erosketak egin, eta bihar etortze besterik ez zaigu falta, Patri. Etorriko gara orduan. 12:30. Agur.